Tia, Jose Manuel, mugi hai, hagoen zokotik. San Marko azpian daukagu baserri berria. Altza pasa eta berehala iritsiko gara. Ez da asko falta. Hau erromeria lehorra. Arraioa, makina bat alfer mantentzen dizkiko giak. Iup! Alferra beti nekean, mozkorra beti egarri. Artu, non arraio sartu da Jose Manuel? Ez dakit, baina nahiago nuke galduko balitz. Txakurra zeitxendek bidian erdian, ez aldaukak lanikan atari guardian, ez baditek jatenik emane guerdian, berriz eaziko zaik ilea ipurdian. Hemen aitu arratsalde osoa, bizkarra kargatuta traste karraio familia guztia, eta Nire kargatuta nator? Alator, bai. Jose Manuel, ez duk baserrirako balio. Ez, egile esan ez dut balio baserriko lanerako. Ba nire etxian bizia izen bitartean, ez aiz lanik egin gabe biziko. Zer? Ikusten dukor? Ez dut ikusten. San Markon gerrako fuerte bat egiten hasia itxuk eta argina behar ditxistek. Ire arreba asentxik obra hortako kontratistadik senar gaia. Eta esantziak bihar bertan presentatzeko lana izango duketa. Ta xenpelarrenak ez aldakizkizue? Behin hola kantatu zuen xenpelarrek. Nola bait pasatu degu orain dainokua, ez egunero janaz ogila nahikua. Astian aurreratu ezin deu jaikua, partitzen lanik gabe sobratutakoa. Ze moduz bizi zera udarregikua. Eta orduan udarregik hause erantzun zion. Zuko gila diozu tanik taluare, pozik jango lutekenak etxian badaude. Askotan babazarra oli jorik gabe, babarrunak aitu zidan hartoik ez dakat bat ere. Igasi joanak dira arratoiak ere. Igazte, nola ukizena? Jose Manuel Lujanbio, Hernaniko latzen jaiua. Bertza izen bat mereziduk. Bai?
Nik txirrita deituko niake. Baina zuk nola arraio dakizu ni non bizina izen? Nik etzakian non bizi izen, gazte. Ni txirrita izeneko baserrian bizina izordea. Txirritarenean bizitzeko egina iz. Bai, hoxe. Pantxoa, zergatik esaten dokori? Zergatik du mutil jau txirritan bizitzeko egokia? Txirrita utza delakotz. Ez dakizue zer den txirrita? Ez? Nola erraiten diozue somorro beltzorri udan eta primaderan kantari egoiten denari, ziloetarik isildu gabe. Kirkirra? Kilkirra. Kilkerra. Txintxarra. Txirtxilla. Ba, hoxe ukau. Bai, ni zomorro kantaria naiz, baina neguan eta udazkenean ere, ederki kantatzen dudana. Kantari bezan bat argin ona baldin maiz ez hau gauzeak hilen. Ez da egarriak ere. Bai, egia de kilkerraren jardunadik. Nola esan dik Pantxoak? Txirrita? Hoixe jarri bertziago izena, txirrita. Lana gustora egin det hementxe jarrita, orain eguerdi da lanago igarrita. Telleriko martxelek bete du barrika, ona egin ote dun badoa txirrita. Adio! Baina...